orain dela 3 urte hasi ginen Gazteak Zinean izeneko proiektuarekin, EHUrekin kolaborazioan. Nik uste nahiko kezka orokorra dela alde batetik, gazteak badirudiela geroz eta gutxigo doazela zine aretoetara, ez? Eta gure helburuetako bat zen gazteak erakarri alizatea. Horretarako interesgarria iruditu zitzaigun, gazteak beraiek gonbidatzea zinea programatzera ikusteko ea beraien gustoa pantailan jarriz, beste gazte batzuk erakartzeko balio zigun. Eta gero ere lotuta dago, Tabakaleak azken urtetan badauka helburu bezala baita, nolabait programazioan aniztasuna egon dadin, ez? Hau da, zineari buruz hitz egiten zehazki, ez izatea ni bakarrik zinea programatzen duena, baizik eta baita hiriko pertsona ezberdinak ere programazioan egoteko aukera egon dadin. Bueno, kasu honetan ez dago ikusentzunezko ez da ikasle bat ere ez. Osea, hori hasieratik genekien interesgarria zala edozein gradutako ikasleak animatu zitezen, zinea interesatzen bazitzaien edo zinea gustatzen bazitzaien, nahikoa zen taldean parte hartu ahal izateko. Hasieran zalantzak eduki genituen komentatzen dezuna, ez? Zenbat ikasle edo zenbat pertsonako taldea manejatu genezakeen, ze azkenean badago erabakiak hartu behar bat talde guztiaren artean eta bar eta bar. Baina egia esan 3 urte hauetan inori ez diogu ezetz esan eta beti irekita dago, beraz datorren urtera begira ere inork animatu nahi badu proiektu honek irekita jarraitzen du. Bueno, nire kasuan lagun batek izan zidan, justo proiektu hau azteiko zenean, hori, zegoela aurkezpen bat zinearen inguruan eta horren arira gazteekin zer egiteko plana zegoela eta esan, bueno, me apetece, ez? Ikustea zertan datzan proiektua eta hori, eta animatu nintzen, jun ginen, bueno, Maider eta biok aurkezpenera eta, bueno, eta gustatu zitzaigun, besterik gabe eta bertan gaude. Bai. Osea, hasieran pizkat, ez genekin oso ondo zeri buruz joan, izan zen, bueno, hau dago, proiektu berri bat, eta zen genuen, bueno, interesa daukagu zinemaren inguruan eta gehiago jakiteko, eta berturatu ginen, eta jarritzen dugu, 3 urte gerago. Ne kasuan, ezberdin izan zen, ze ni azken finen proiektuaren berri izan non lehenengo mailan, baina ja bakarrik ikusle bazela iritsi nintzen pelikulak ikustea bakarrik, eta ikusita ezakit gura dineko jendea edo zehola programatzen, hain arteko ezakit giro ona eta erakarri gintuen lagun batietan ni presentatzea horren gurten, aurkezpen egiteko horren gurten haiek eman zutena, eta ezakit interesgarri izan zen eta errepikatu dugu, bai. Bai, nik adibidez, Pablo, nik uste hori kontatu zen idala, irratira bidean gituztela, eta nik ez nekien, baina hori oso polita da, osea, zu etorri zinen, beraiek programatutako pelikula bat ikustera, ez? Eta gero animatu zinen zu programatzera. Eta uste tola pizkat lortula, trakzio bataz, 3. urte honetan bai, jende berri asko apunto da, batzuk, ez dakit igual biden geraudie, baina askok eta askok bai geraudie, eta interesgarria ikustea nola zukitezuna edo zuen arteko erabakiek bai lortzeuten bazakit jende gehiago erakartzea eta proiektuari ezakit martxa ematea. Ni iritsi nintzanen 2. urtean hasieran, kontura honintzen jende super irekia zala, talde ezakit zurrun bat baino gehiago ziala lagun talde bat bezala, eta azkenen, ez dakit espero non, espero nona baino esko zobeto izan zan ezakit akomodatzea hola, bai akompainotan etorre baino. Eta geho usteet, jau gehala gauza berdina egiten urte honetan batzen jundiren pertsonekin. Igual lehenengo urtean izan zen pixkat, hemen egon, bileretan, eta gero bakoitza alde batetik, eta ez egon igual como piña hori, edo talde kohesio hori. Eta hilabeteak pasa hala, junginela taldea enkortzen pixkat, eta nik uste klabe izan zela hemendik kanpo planak egitea baita. Edo, hemendik kanpo, igual ondoko tabernan zerbait hartzea, baina ja pixkat informalagoa eginez. Eta hor egin genula pina gehiago. Eta gero urren urtetan berdina. Jendea juten zentzartzen, eta igual lehenengo gunean, goazen zerbait hartzera eta gehiago kontatzera, elkar ezagutzera, eta hori izan da klabean ikuste. Bai, egia da. Nik uste lehenengo urtea
balio izan zitzaigula hori espazioa sortzeko, eta, bueno, pertsona ezberdinak ezagutzeko eta holan, baina hortik aurrera, agian espazio seguru baten, hasiera hori ikusi genuela eta sentitu ere, eta orduan nik uste gaztea izan da, garrantzitsua dela ere, espazio seguruak izatea gazteontzako, eta gainera olako proiektuetan parte hartzea ere, kulturaren arloan oso interesgarria dela beti, eta hori balio izan zitzaigula binkulak eta harremanak sortzeko ere. Azkenean, proiektu hau ere jungea egiten pizka bat denon artean. Osea, nik ideia bat neukan, hasiko gea elkarri ikusten ostegunetan, bakoitzak proposatuko du gustatzen zaion pelikula bat, etxean ikusiko ditugu, gero komentatu, zoazte, baina nik ez neukan itxita zegoen estruktura bat, ez nekien ez da funtzionatuko zuen ere. Eta orduan egia da, 3 urte hauek eta gero oraingoz funtzionatzen duen dinamika, baina beti aldatu daiteke ere. Dala, urritik abendura barkatu, ostegunero elkartzen gea filmategiaren zinearetoan, eta hasieran dinamika izaten da, bakoitzak esatea ze pelikula gustatzen zaion, edo ikusi duen, edo iruditzen zaion egokia gainontzeko parte hartzaileekin partekatzeko, eta agian gero zikloaren barruan egoteko. Orduan, proposatzen dira pelikulak. Etxean ikusten ditugu pelikulak, eta aste bat beranduago elkartzen gea, eta komentatzen ditugu ikusi ditugun pelikulak. Eta horrela pixkanaka, badoa gero urtarrietik maiatzera egingo den programazioa izten, ez? Eta konturatu ginen lehenengo urtean, errazagoa zela, ez da helburu nagusia, baina errazagoa dela ardatz nagusi bat edo gai nagusi bat aukeratzea, pelikulak horretan, edo talde horretan sartzeko. Orduan, hasieran hasi ginen filma, posau ikusi hurrengo asterako, eta ja esan genuen, igual, finkatzen dugu gai bat, nahiz eta oso orokorra izan, porque adibidez lehenengo urtean izan zen musika, eta super orokorra, orduan, hor sartzen dira film pilo bat, baina pixkat bidea juten zerala egiten. Eta pasan urtean eta aurten, berdina egin dugu, ardatz bat jarri, gai bat jarri, eta horrekin jun garatzen. Igual, aurten ere beste aldaketa bat izan da, lehenengo eta bigarren urtetan agian garantzia handia ematen zenioten edo genion ze lehenengo pelikula. Ez? Como nea erakartzeko, eta aurten zeuden aukerak ikusita eta horrela izan zen, lehenengo erabaki izan zen, lehenengo pelikula eta azkena. Hori da. Ze bestela aurreko urtetan igual zijoan zikloa como... Eta aurten izan zen, lehenengoa subidon eta azkena subidon. Eta gero ikusiko dugu. Hori da. Osea, urritik abendura itean tarte horretan bereziki, bilerez gain, batzutan bilerake barne hartzen dituzte, esango genuke formakuntza saio batzukeo, eta egun baten jutera filmoteka baskara ikustera, edo beste unen baten etortzi zinemaldiko batzuk azaltzea zituten, edo beste jaialtako batzuk ere, eta hori formakuntza saio bezala interesgarria da. Gero ikaslekin tola egia da, igual ez daukula hainbesteko harremana, baina badore pertsona batzuk gazteak zinean programatik hasita batzuk erabaki dutela bidez gradu amaitu ondoren zine eskolako programaren bat egitea edo. Eta zuk ez duten zenuna, aurkezpen asko izan ditugu ere, pertsona asko etorri dira haien esperientziaz hitz egitera, eta hori ere baliagarria izan zaigu haien ikuspuntua ezagutzeko, ikusteko nola bideratu izan duten haien karrerak eta askotan galdetu diegu ere, ardatz hau daukagu, zer gomendatu genezake jartzeko, eta gero agian kasurik ez genion egiten, baina gomendazio hori izateko aunkezia. Iritzi indartxuk bauzko guztiok eta gure pelikula bazakit favoritonak taula, pixkat kalza horrekin edo sartzen saiatzea batzutan ere, baina egia da beti dola, ez dakit, tono positibo eta lagunen artekoa, eta ez dakit ez dala ezer, ez dakit, igual gatazkak eo sortu ditunik, eta horreke zer ikusia du oso gauza anitza izanik zinea eta
gustu asko ukita eta kontu ukita guztiz subjetiboa dan zerbaiti buruzari garela, erresagoa dala beste norbaiten gomendiok edo ikustea, eta igual eba ikustu dituzu pelikula batzuk, igual beste moduren baten etzen itula inoiz ikusiko edo igual aukera bat emango. Bai, eta batzutan igual izan da, niri gustatu zait pilo bat, eta beste bati, nada, ezer, eta, edo, pelikula hau supertxarra da, baina, bueno, azkenean, talde bat gara, eta ezin gara egon danak igual, como akordi batean, ez? Eta azkenean positiboa da iritzean hitzak izatea. Azkenean, bueno, nik uste, azkenean demokrazia bat bezalakoa dela, ez? Danak adoz baldin badaude, eta nire ez gustatzen, bueno, nosen pasa nada, aguanto. Film asko ditugu, urte askotako programa bat izaten ari da, azkenean, bueno, si no es ahora, geroago izango da, ez dut gertatzen. Ikasi dugu, pizka bat, bestei leku ematen ere, batzutan bai gertatu izan zaigula nik neuk. Hau proposatu izana eta agian ez izan gustukoena, baina argumentua ona da edo. Eta orduan erabakitzen da aurrera ematea. Eta aurrengoan ez dait bat ere gustatzen, baina agian hori programarekin harreman ona izan aldu eta orduan bueno. Igual gaian super ondo enkajatzen du, baina niri pertsonalki ez gustatzen, baina bueno, oso ondo enkajatzen baldin badu, aurrera. Bai, ez dakitzuek sentsazio hori daukazuen, baina nik kanpotik niri iruditzen zaita askotan eztabaidak ere oso politak direla, eta ez dakitzuen esperientzia izan den, baina igual hasieran gehiago gertatzen zen, ez? Ez da gustatu. Eta beti da zergatik. Ez? Eta hasieran zen, ez dakit, baina ez gustatu. Claro, azkenan eztabaida bat denez eta erabaki bat hartu behar denez, badago ere hor argumentatze, ez dakit zuen ikasketa izan den, baina kanpotik bai ikusten detela, gaitasuna daukazuela, defendatzeko zergatik bai, zergatik ez, eta ez bakarrik, ez daialako gustatzen, ez? Eta goratzen, joan den urtean azken pelikula izan zela Maria Antonieta. Gaia zan denbora. Eta pelikula eztabaida handia sortu zuena izan zen Sofia Coppolaren Maria Antonieta. Eta Maiderrek bota zuen speech bat, defendatu zergatik jarri bertzen Maria Antonieta. Goratzen zean nola zen. Zen argumentu bat un poco nire buruan zegona, eta ni igual, egunak egon nintzen pentsatu, porque gustatu zitzaidan, eta ni nahi nuen azkeneko filma izatea, eta esan nuen, enkajatu behar da ziklonetan. Eta bilatu nuen argumentua, eta benetan, iretzen zen hona, eserio eta ni, hau, eta jendea, bale. Egon zen como edo hiru, baino besteak, bai. Pablo Kadidez ez daukan ikusita. Zan zuen, mi asko mentzen. Bai, total. Ikusi gabe mi asko mentzen. Batzutan da bizkat horrela, baino. Izan zen impresionante hori. Filma erabakita dugu, eta aurkezpena egin aurretik hori egiten dugu bilaketa bat, agian filmaren historia edo nondik norakoa zein dan, eta hori baitere bakoitzaren aldetik bilatzea eta ezagutzea film horren backgrounda oso polita dela, uste dut. Eta baita ere aurkeztea, porque hori ikusten, zeo zer sentiarazten nau film honek, eta hori isladatzea sala honetan oso polita da. Eta hori eskaintzea esperientzia. Gero gaina dozko bazakitkide batzuk igual lotxatu egok diela edo kostatzen zaiola gehiago jende horrean mikrofonoekin presentatzea peli bat, eta uste toie ariketa polita dela, inorrola ez dakit behartu gabe ola pistola batekin buruan, simplemente jendea aurrean jartzeko lehenengo aldi baten, eta saiakera batzuk iteko. Eta gero, gainea, ez dakit, normalean presentatzute proposatuen pelikula proposatuen pertsona, eta beste norbait, edo, eta hori polita bai izatea, ilusioa iteizu olako pelikula bat jendea orkestea, nire kasun, 2 pelikula orkestu nituen, eta biak nire favoritonetakoak, Diala Laen eta 7 Women 7 Sins, eta kasu horretan, neola pizkatu urduri, eta gain jarri zitzaion, pelikula hau nik proposatutako de repente eta bakaleran proiektatzen ari da. Bai, egiten dugu, binak aurkezten dugu filmak, baina bidez nigo goratzen ez lehenengo, orain dela 3 urte lehenengo filman,
genula lauren artean, porque ginean pizkat, gendun dana, como, ez dakigu nola izango den, ez dakigu zenbat jende etorriko dan, eta, bueno, pues hori, atel ginen Argetani, eta beste bi. Eta iten dugu euskara eta gaztelera, kombinatzen. Eta hori, iten dugu Argetek esaten dut bilaketa bat, pues igual zuzendariari buruz informazio pizkat bilatu, zergatik zikloan sartu den filma, eta hori, eta gero sarrera txiki bat, programa saltzen, zeintzu garen asaltzen, eta orain ja bai oso ondo maldutu garela, eta Pablok esan duenak azkenean da, nahi duenak, proposatu duenak, eta ilusoarekin egiten duela, eta binaka oso ondo funtzionatzen du. Nik uste pizkat anitza izan dela. Horbait nabaritzen da... Gustora gero. Gu gustora. Horbait nabaritzen da, zein da igual mainstream magoa edo, bueno, ez baina igual famatuena eta, adiez, porque lehenengo filmetan etortzen da pilo bat jende, eta izaten dira normalean famatuanak direnak. Azkeneko filman etorri zen pilo bat jende baita, izan zela The Rocky Horror Picture Show, eta etorri zen pilo bat jende, eta nabaritzen da, jendeak gustuko den pelikula bat dela. Eta gero, denetarik, eske batzutan igual egonda pixkat, igual esain beste jende, igual lehenengo filma bezala, baina izan da, egun-eguna, ostegun bat delako, igual jendea ez dago ekin, igual etortzen dira bat-batean zin eskolako pilo bat jende, edo gure lagunak, edo betiko jendeak igual direla duagoak, eta, baina, oso gustora, beti etortzen da jendea, eta hori da helburua, eta beti etortzen dira gazteak, hori da helburua baita. Hor dagoen beste gazteak erakartzeko, ezakita itzakia edo trukoa edo ere da, EHUk jartzen dituela 50 gonbidapen ikasleentzako, ikasleek eskatu dezakete gonbidapen bat eta doainek datoz zinera, ez? Izango nuke horrek ere laguntzen duela jendea animatzera. Ez dakit gonbidapenik egongo ez balira, hain erantzun ona egongo litzateken, ala ez, nik hori beti, badakit nola baitere erantzun positiboa erresten duen zerbait dela EHUren gonbidapenen eskaintza. Baina kontutan hartuta momentu honetan proiektua horrela dela, nik esango nuke proiektu arrakastatsua dela, hori da nire sentsazioa. Ez, Ondarrietani ja laugarren mailan gaude, eta gero ja gure herrira goaz. Baina, lehenengo urtean hasi nintzen, un poco, hau dago unian, hau esan didate, programa berri hau, saiatuko naiz, eta geratu naiz, taldeagatik, lurrengatik, eta oso gustora gonitzelako, baina eta nik uste orokorra izan dela, zerbait orokorra. Jendea etortzen da igual, saiatuko naiz, zerbait egiteko urtean zehar, baina gero ia danak geratu gera. Baina bai, ni adibidez, nire kasuan, ja horrengo artean ez naiz egongo. Baina etorriko naiz ikustera. Bisitak egitera. Ne kasuan bai, ez dakit ja urte honetan kreituk ez ditut behar ja ezertako, baina etortzen naiz ja lagun talde polita sortu delako, eta azkenen ustet hoi dala pixkat helburua honena bai, ze kontuan hartuta haibidez bileraz daun egunen bai, geratze gehala, eta gura arten planak iteiteula, eta repente taldetik norbait proposatzeko beste zerbait itea edo, eta gero beti ez dakit bilera ofiziala ondoren gero geratze gehala zerbait hartzea beti, ez dakit, proiektu bat da, baina bai lagun talde polita sortu dela, eta uste toi dela eramaten gauzaik politena, uste. Berdina. Egia esan, ez que esperientzia oso baliagarria izan zaidala uste dut. Bai alde kulturalaren arlotik, porque asko ikasi dut, eta hori, zinearen munduan sartzeko aukera izan dut ere, porque lehen ez daten genuna, deskubritu ditut, film edo zuzendari asko agian nire kabuz ez nituela ikusiko, eta hori oso, gustukoa dut. Eta gainera, hori talde polita sortu dugula, binkuloak egiteko aukera izan dut ere, polita da, eta hori ezaten nuena. Komunitatearen sentimendu hori garatzeko baliagarria izan, zaigulan ikuste danan. Así que